He vuelto zorras. Eta guk irabazi da, baina sei irabazi da One Battle After Another, una batalla tras otra, hori, guk da bat bestearen osten. Sinersek bekatariak irabazi dau lau, Frankensteinek irabazi dau hiru. Eta orduan Michael B. Jordan zer da? Esan ingleses, mesedes. Mikel B. Jordan, Ok, Mikel. Mikel. Eta hori oinatiarra da? Be hori da, bengotxea edo zer da? Bai. Ez da, barak. Biain, izaleke. Seiku bie da un novizia manurriosek. Seiku bie da un novizia. Da, hetero hasta que me entero. Baina, hetero momentu. Ez, hau Qué da... raro, zu bat esati hetero dala. We going up. In the moment. Sinners, pecadores. Le pecateurs. Inventé, egalité, la fraternité. Baina inventé. Ematen dago embutidoa, xalame, tipo... Bai. Bai, butifarra, salame, eta... hori da. Bai. Esa biarri el solomillo edo salami, xalame. Galan segona grabauta Leonardo DiCaprio eta Michael B. Jordan besarkatzen bestia negarrez eta hola. Eta atzian Benicio del Toro guen atzian. Hori zutuko gero junto duguan. Bueno, Venecia da Eta esan dugu eta... Slasher. Bueno, ez da hori. Eki zure honen espenan bilan ebil. Beste zuerotuko sekula. Bai, osea, nik oin, ulertzen dut, beste guztatu. Nekane. Fuera depresión esan dut. Eslasan beste hori. Una habitación con vistas eslas. Eslasan. Beste Tilda Swinton da bestiana. La estación de al lado. Oixe, la habitación de Una al habitación lado. con vistas. Sí, como la una ventana muerte. discreta. Si fórmula, comenta con ez dakit noiz. Horrek irabazi da soinu honen, Bai, ezta? soinu honen. Hombre, claro, demos estar... Bortarako guiendote horrenguan. Bai, eta gero da Train Dreams, te tiene pu. Ez hori da, ez... Kusita, el txakatxa del tren. Hori nahi... Mocedades de reino. El consorcio. Pedro! Pesada. Y Manol Gallego. Ai, eso la besta. Yo mi madrina! Madrina, bai. Nekane posa. Ez pena. Ez pena Muñoz Poza. Muñoz. Y Manol Gallego, Nekane Muñoz, kaixo. Kaixo! Buelta gara. Ze moduz? Esan bian eban batxi al moduan. He vuelto zorras. Eta guk ez du referentzia hori arrapoko. Bai, porque yo soy más cara de la cosa da, ¿es? Ez daketo sí. Bera besti berrixa. Ez dut entzun. Idiomas, querida. Ya, totalmente. En fin. Ze moduz? Txomin, baki zu mocedades en gaitu señala. El consorcio. Zela zarraua. Mocedades. Bai? Hombre, gero hortik Niri galdetu, estizio batean zan, eta hortik urtetzen gero el consorcio, eta kego mocedades baita berrez, eta kego dauz bior. Bai. Bior. Dago, bai. Bai, bior. Txakatxa del tren. Hori uste ya el consorcio dala. El txakatxo del tren da mocedades. Nik uste el consorcio dala, Bai? Bai. Bueno, hola nekane, kaixo. Hasi zabat Dia, dialekin, antxinako gauzak, antxinako gauza dia. Bueno, ba, berdin da. Bueno, antxinako gauzak, ze moduz? Ba, oso ondo. Gu igual ez gaina antxinakoak onjokan. Gure Ez. podcasta, baina bueltan gara, bigarren Bueltan temporal dizaki. da. Bai. Zik esango zen, hasi ginela hobula erdikatxondeuan eta WhatsApp talde tonto batian da, bueno, egon kortuga. Egon kortuga, eta gainera, Eta urte bete berandua, bueltatzen hori gara da, eta berriz. ziklua bete dugu, eta orduan gaur zeto gaiten da zeri buruz tokaiten da berbaikia. Oskarra. Oskarra, bai, vale, ina gina joder. pixkatola, Ja, ez, Da, bezat igual despistuta zu zeil. Ez zan nola itxeko, ez itxeko spoilerrik. Hori da, astontan izan dio Oskarrak. eta Aztontan, orduan- bueno, a ver, esan gu egisa, atzo izan zian. Ordan igual gauz asko ez du ondo komentauko, zenik ez duruki astilarre gauzak Ez, ikusteko. gauza- Ondo komentoko nire ditugu. gaur goizean, egon baina- naizela hor, goizoko zespietan esnetu nahi ziren, lehen gozia, ostras, Oskarrak eta zineiz ikusten hor, a ber ze... Ni lentsu hau. Hombre, ja. Ja, bueno, bizitzaren zikloa. Hori da, etapa desberdinetan gare. Ni eta- adibidez, farintzan ugera, jakin ja, zeinek irabazi ben, bigarren aktore protagonistia. Benetan? Bai. Ez que gauza gura izan. Baina eske lehena guazten zan aurten, Ez que amabitako ja, emi madigan ja esan daukain. Bai? Nik izan beharra daukat, superraskar. porque ni fanitzala ezibarik, eta ero ja, jekintzan nian ja, aziritzan behitzen. Ineko Bueno, ba, orduan urten baten igual- zela da, oso ondo kubriutako Ja. gala bat. Bai, izan da, bai, benetan bai. momentu diferente, ba? Nio bukatutakoan, Hori zu da. hortartia bai bukatzen eta zu azten. Ni azten. Erdiko hori dana, morraia, ala, zeiz importantiena bete bukaeran egoten da. Bueno, Normalean. bai, porque así iría. Bueno, Oskarra bai, baina azkar baldin badabe, ze Oskarren inguruan
hemen daku kinelian, nik apuntau dut. Bueno, apuntau dut, ez. Bueno, txaine, jarri hau duzu zenbat? entzune. Zenbat asmatu Osa, zela da ditugu? posible izatea pertsona eta nagisa, inbiarrian kopiar pegar WhatsAppeko hartu eta hor jarri inabela WhatsAppeko pantaiatuak sartu. Ba, hemen daku dana. Zein, baina gauzia da, zein jau hau? Etxoin markatu, Nik gure ikusi... Oitxe, nik usietela zure WhatsAppeko izena. Susan, Nekane Goiena. Nekane Goiena. Aixa. Nik peri behitu dut. Nik utxinez izena abizena haukat. Aurrengo nix aldatu inotzen da, garren entzun Nekane Muñoz, baina... Txomin, dene telefono eza Txomin. Hombre, es que txomin. Txomin. Bueno, aldatuko, dauta gero. Aula, petatzen noen laguna ginela, osea, laguno bia ginela. Hori oina lagutxe aldatu nahi gainera, eta zena, Txomin Madina Goiena, zena, Txomin. Azeka, Eta Madina beken dinozu, Bai, Txomin. Eta zuria Imanol Gallego, zebokat beste Imanolen bat, baina... Txomin normala den mogan, ez dau. Bueno. Desproblemado residentzia baten. Bueno, bai. Vale, Oskarrak. Bega, hor influenziarrak ez ditut ikusi. Bueno, baina Manu horrela Ríos eta beste honipe, Aaron Piper. Pipa. Alemana da beraita, Pipa. Pipa. ER Ez que alemanes, ontsen pelikula baten ustetu egon dara Malagan orkestuana produktore moduan. Bai, sin más, dato... Ja, bueno. A ver, baina Met Galan begon San Manu Ríos eta Dior rekonbideuta. Baina Manu Ríos ikustu dala... A ver, se botan, no, Ez que, zela da, dago moda diseinatzaile bat, gizon bat, da Manu Ríos askotan ikusi zahako diskoteketan eta berakin, eta nik uste daukala, ez dakitan sugar daddy, hau ez dut bota biharren menula. Ez bota dozu, ja. Baina gero moztengo dau. Ba, Manu Riosen nobizia hauka, Seiku bie dau nobizia Manu Riosek. Seiku bie dau nobizia. Manu Sí, hombre, si es de vuestro clan. Baina, Manu Ríos hornek. Manu Ríos da hetero hasta que me entero. Baina hetero momentuz. Es, Qué raro, su bat esati hetero dala. A ver, Txomin, que es mentira. Si se de hetero. Bueno, berdin joskula, gaina, osan gurutut. Gauzea... Zuk zu jite ribalre. Ya empezamos, berriz, ama, oza, irule beteta gero bueno, ez taldazo. Atera biane bat. Ez que, bueno, me jarra. Bai, horreipe ondia Oskarretako desfile horretan ondia Bai, honenak. nik berri esangot, Manu Ríos heterosexuala da. Baina, nondik ateratoz informazio hori. Beren eskia dakitako zendan. Ez que igual da tapadera bat. Bueno. Beitu, Ez que zinemaldiko komunetan... Esaten dut, hitet ribalri megetatzen dalako, horregatik. Ez kontau, Nekane, ez dutela ikusi on jo. Eta zuzu ikusi bihar? Bai, ikusi biot. Ez da ikusi behar, porque no le interesa. Bai, ikusi Baina, hor begertatzen bueno, dala. berdin jau, ya está. Tapadera, bueno, ya está. Bai. De toda la vida. Zule askok ikusi da bela hitet ribalri. Bueno, bandiko Zuek nuke. ez, baina... Gaztea badine, bai. Nik esagurotena, etzela ainurin fan bihar. Etza ainurin fan bihar, olako tapaderak topatzeko, eta gero, bueno, gertatzen janak. Esto es zango. Guazen Oskarra komentatzera. Tapadera. Hazen agregitu ginen netik espumilloiakin, mucha tapadera. Zuze tapadera eukiko zu. Bueno, ya. Bueno, nahi, zuare gana izan. Ba... Hasiko gara mesedez esailuakin zehozetan hola... Baina, ez da muy de cine. Claro. Bueno. Eskerrik asko maitia. Upa. Zue bai, venga, juna, ez da zugun kontatzen. Bueno. Azaria pasatzeko men, bajateko pizka. Ba, eskenian, a ber, hola, emaitzak errepasaiteko. Bueno, nire lehenko esan gurotena da. Ez que imposibilidad da. Ez, baina garantua dezatia, orokorrian nahiko gala... Sin más bat izan dela. Bai, ez da goza platekorik, ez da egon... Izan da koda bat. Ez, porque Kodak fallau ben gauza batek, eta da Kodak irabaztia zeo zer... Bai, izan gotena da. Ez, baina ez dautena, koda, norbait akordatzen da kodataz? Ez. Baina nik uste... Norbait akordauko da gala hontaz? Galas ez, baina pelikules, bai, nik uste pelikulakonak diala. Bai, baina horatik ez dut, gali izan da koda bat. Galia bera, bai. Hori, bueno, esango dugola, irabazi da, baina, irabazi da one battle after another, una batalla tras otra, hori, guda bat besteren osten. Sinersek bekatariak irabazi dau lau, Frankensteinek irabazi dau... Eta orduan, Michael B. Jordan zer da? Esan ingleses, mesedes. Mikel B. Jordan, Ok, Mikel. Eta hori peoñatiar da? Be hori ze da, bengotxea edo zer ze da? Bai. Ez da, barak. Biain izaleke. Frankensteinek hori euskeraz behola da, irabazi daue iru. Hori be euskalduna dalako, Nico Belordi hor. K-pop Demon Huntersek. We going up. The moment. Hori da, mozedades. Bueno, horrek irabazi dau bi, abestixa eta animaziozko, eta gero irabazi daue bat, ba, sentimental value, que, bueno, ontxe fango gara errepaseiken, ez? Nire galdera bat, ez tozue uste
Demon Huntersekin gertatu dan bezala, akademia hasi dela gaztetzen, baina ez bera gaztetu dalako, baizik eta publiko berri bat erakartzeko? Ez naiz jarri bertan pentsatzen. Zengo ez dut ikusi. Denbora asko haukandik pentsatzeko orduan. Bai, iso menio larri. Baina segaitxik izatozu, nominauen gaitxiketa? Bai, momentu batzutan ikustezu nominau arraro batzuk, eta zazu, baina unundik atara daue, dauzeatik. Bueno, igual lengo dinosaurixoak jaz darelako, bueno, bai, mondi badare, baina, bueno, igual jende gaztea bezartu da. Bueno, oza, ez bat dinosaurixo iri. Ez dut, betiko zuzendari toporrek. Bueno, baina orokorrian zuzendari xapestia, hola munduko barrixena, pez? Bueno. Bez? Ez, baina esango dutena, orokorrian usteot, akademia hasi dela. Baina hori beti izan dago, hola beti sartu izan dago, azkenen urtitan gazte paretxo bat, pila bat tiroia dakoina urte horretan bertan. Timote Chalamet. Bueno, Timote Chalamet da bor prosako emuten azkenen urtietan. Jode, baina eske... Dala oso gai azter gaixa. Timote Chalamet bia dau, bai. Adi spoiler bat behandako bakarrik dituko eta dokotorteko. Bai. Bai, Con lo bien que iba... Ez da bilondo kudaketan. Ez da inoiz fan ondo. Bai. Sortu bere inguruan kampaina bat. Ez nabago. Ez da pertsona hori. Ez da guguruan da konpertsona. Baina berdin jau, baina berdin jau pertsonia. Nik ezagutu dutela pilo bat, uste dut askoz jatorra basala, baina Polpolian. Hori da, Polpolian. Baina juntau danetik con las Kardashians... Timothy Chalamet da marketingan... Baina aktore hona da, Bai? Ba hori. Azkenean egin importa doztana da, aktore hona izatea edo. Bueno, ba, guazen astea... Zein bio una... Guazen astea, ba, hain zuzen be, Timote Chalamet, euen izendatuta, gizonezko aktore protagonista honena. Bueno, aurrek urtean egon zan Carla Sofia Gasconen inguruaren ginoan berbaz, bueno... Ba, hori da, bueno, ba, oingo hontan hori. A ber, esan biharra dau, irabazi dau, Michael B. Jordanek irabazi dau, bekatari xengatik. Ez esan, ez que... Ai, ama, sinners, pecadores. Le pecateurs. Inventé, egalité eta fraternité. Baina inventé. Ni neukan jarritxa, nik guran hemen Timoteik irabaztia. Zuk gura zeben irabaztia nekane, nundo nekane gurina. Jarri neban Paul Mezcal, baina ez dago nominauta. Zuk gura zeben... Baina nahi jarri neban... Ez que gaina Paul Mezcal ez oian hor. Paul Mezcalen kampaina izan zen, bigarren aktore protagonista. Baina horregaitxik. Zu fanzinean Paul Mezcal... A ber, ez neba jarri behar hor. Eta zu bai jarri zeben, zuke, super jarri zeben. Nik jarri nahen, irabaziko zela Michael B. Jordanek, baina nire ustez, eta hori... Ethan Hawke, baina hori da... Baina hori da, hori bihotzakin indozu. Zorri historiko bat. Hori da... Hori da Demi Moore bat, baina ondo. Bihotzakin... Bai, Demi Moore baina ondo, hori da... Nicole Kidmanek Las Horasekin irabazi dauenean, urte balen hau, Mulan Rouge ekin irabazi zabenean. Bueno, ba hoxe, berabazi du Michael B. Jordanik. Ninokan jarria Timote Chalamet segisa da. Zeatik ez duzu txampun marka bat beri zen. Chalamet da. Bai. Baina ez da Timote. Timote, Timothy, ere ez da ez, porque Timothy da Y-ekin bukaketa hondi bada. Ematen dago embutidoa, Chalamet, tipo... Bai, butifarra, Chalamet, eta... Hori da. Esa biarrian solomillo edo salami, Chalamet. En fin. Timotik, nik ustot oso papelona egin daula Marti Supremen. Timothy da urrubixutako txampu bat. Chalametek, nik ustot egin daula... Bueno, ja. Bai. Papel ona ustot egin daula, ze Marti Supremen da personajia berez. Ez da ikusi zuen. Ez que ni gertzagatik nik ez dutela ikusi. Baina papela da edo bera da. Papela da, ez que da hori, papela da, pertsona bat berez indeseable bat da, eta beak iken dauen moduan inja, gerturatu iken dau ikuslean, nahi bintzat hori, eta guztau xaten, eta nik ustot aktore moduan, ona dala, papelak ondo aukeraketan txula. Baina gero, bere bizitza pertsonean iken dauen beste aukeraketa danak, bada bitzela izaten, kakakakan atzian. Eta horra dibidez, zela da, inoin... Euki daukarla Sofia bat baletan inguruan da esan dago. Eta hor... Eta horre ez dago eragin, sekao, botazinoak lehen hau itxizi. Baina ez, a ber, horreik... Azkeneko gunetan. Hori da, baina ez euskalduna moan, batzuk aurretik botaiken dago, esango, ez da bitxaien azkenengo gunera arte botaikeko. Bueno, nik azkenengo feretetan, hiru edo lagunen euskalduna sa. Nire ustez esan kanzelablia, inbeste, gainera, ikusitza bere ama, bere zedanadera... Da, proiektekin dagoen imagen. Baina, bueno. Ume kapritxoso bat, bai ona zara, baina ez pasau. Elkarrezketa hori Matthew McConaugheykin bastante graziosua da, ondo dago. Gustau jaten. Matthew?
McConaughey. Bueno, berdin da. Osea, bentan. Ez da McConaughey. Vale. Ba, guretzat, bai. Manon. Mani hori Penelope Cruzek erakutzen azten. McConaughey zala. Bueno, baixo, irabazi Michael B. Jordanek, nik ikusi neben aurrekoan ikusi neben Sinners. Aurrekoan ez, oinara biegun. Bueno, dela biegun, bai, ez dago gizurrak. Eta egisa da, gustau jaten pelikule oso kuriosu hain jaten. Ez que argumentu ikusikia pentsatu zu edo zer gauz izango dela. Bai, eta da pilo bat Avengers. Faten dia junteien ekipo bat, gero bukaerako misinio bat egiteko. Ah, bueno, bai, bueno. Ez que, eta bere papela guai dau. Zuk irakurtzen duzu argumentu hasieran, da zertu duzu, bueno, hau izango da, abierto hasta el amanecer. Bueno, oso kafetxo bat hartzea fan. Nik hasieran betzonen zala, abierto hasta el amanecer. Bai, nipe hori zenen, baina gero zondo dau. Oso divertigarri zein xaten. Bai, entretenidua da, eta gisa da, berak, eta Michael B. Jordanen karrera ikusten bozu, ibili da batetik bestera, batzutan, lan bezala, bere lanak, gero ikusi biako lan horren kalidadia, baina berak eskatzen jakona beti injauneko ondo, edo oso ondo esango nokenik, eta ibili da... muskuluak irakutzi? Bai. Ze pelikuletan agertu da? Pantera Negra, Wakandan, ikusko zu, Wakanda Forever, hor gainera agertzen. Maulako gauzak. Bai, baina horretik esan dut, ez dutze emon kriston papel exigentiak, baina mundotzena ondo indau, eta da tipo bat ibili dana, papel txikixak, haundixak, pelikula oso ez ezaunak, eta gero komertzialak dianak tartekatu ditula. Kuriosua da bere karreria. Eta beltza izatiak, nire ustez horri garri dau, eta gainera berak inauena da, askotan, ez da mugatu beltza izatiatik emongo zuzuen papeletara, hau da, ez da izan, ez dakit, Sidney Poitier bat, beti zauela beltzei zuzendutako papelak egiten. Hombre, Imanol. Eskori. Wakanda. Bai, Wakandan bai, baina esango ez Wakandan bat bi, Creed dala boxolari xana, horbe... Azte masa, ez da gauza gixau dauz. Kendu bari bere meritu danak, baina... Neri Michael B. Jordan guztau itxejat, fizikoki, bai? Ah. Eta ez dut Jacob Elordi baino bila dala? Zei zentzutan. Bisa probe duzu? Ezin duzu esan fizikoki, Jacob Elordi barkatu, Bueno, a ver, pertsonak dira, itxiki daigun gauzak nik gurotena esan da, nik Michael B. Jordani, ondio esebez. Nik esan gurotena bixak oso guapuak izan da, Michael B. Jordani, Jacob Elordi baino kalidade gehiago guztotzatela. Hori gure esan. Bueno. Jacob Elordi ninguran gainen gu gero, bueno, gero bi aldiz ingo berba, osea que... Gaitxik? Ba, ze pelikula aukeratu da gero kopentetxeko. Ez que ez dakit ze pelikula. Cumbres borrascosas. Ah, hori aukeratu duzu. Es que nekane egun non. Qué pena ez dutela ikusi ondio. Eta zuzio geratu duzu, betizuak nun? Hori da. Nubel baix. En fin, bueno, hori gero... Nubel baix. Ez que baix. Pan por sako hartzea. Bueno, emakumezko aktore jarraitzera. Hori da, emakumezko, eta bilu hor, danok gauz ados, irabazi bebenak, irabazi dauela. Eta zer diskurso politxein dauen. Oso politxak. Nik gaur izan ikusi bai, eta emoziona hori ez da benetan. Eta tipa bat, transmititzen da bela naturaltasun. Eta hori, Jesse Buckley da bera. Eta hori, asizala, hori da. Reality baten. Bai, egizia da. Claro, da, txenoak Oskar bat irabaztia moan. Oste, nik esan biren ez bai okerra, baina bale, venga, bai. Nik pentsatzen Maria Jose Galera esan bizitela. A ver. Zer, bakitzu Maria Jose Galerak diskoa total bida bela oin? Berriz be? Bai, eta izen aldatu dau. Ja ez da ditzen Maria Jose Galera. Kendu Maria Jose eta ditzen da Keka. Baina maintentzen da bai bizena. Que le da más fuerza. Es que benetan. En fin. Bueno, Jesse Buckley oso posi gauz danok. Eta indaben papela Hamleten da, vamos. Impresionante. Esan biharra dago inginula txangoa, zuzinen etorren guan, esen delako, baina txomenta bixo juginen Hamlet ikustera. Eta bukatu geben, eta, bueno, gazteizko negar baten, urmaiak igo zan bastan. Egisa da, gu eta gure inguruko eta gaur ekarri dute, gaur nik uste ja merezi da bela liburu honek ez, egotia gure estanterixa honetan, ez? Vale, bai. Jarriko dago, ez da, bueno, gaur hemen. Bai, jarriko, baina kutsi gabera apur bat. Hamlet. Bueno, nire liburua piloa guztau jaten bere momentuan. Bastante desberdina dala liburua eta... Nire ustez asieria bada desberdina asieria. Airakurri haukatzu? Bai, izkaurek urtean irakurri neban, tortuan janik ebonekin negarri neban, junitzen gero pelikula ikustera, txominek ezekixen zezan, zer izan biazan, eta bukatu ginoan zinedana negar, eta txomino lan niri behira, baina ze da hau. Negarrez neuen? Bai, ez horrela itxik. Frozen?
Ese Frozen. Berriro Frozen? Ez, negarri zebala, ez, kontrakua. Ni nekixen, pilin bat seri buruz oian, eta nekixen, jente urtetan zen asiletik, oso triste ordan, neuen pelikula dana pentsaien. Eta noiz inbido, ni negar, ine ben bai. Liburuan ikustu eta zieria gehiago esplikatzen dala, beramaken daukan harremana, basuarekin daukan harremana, eta hori dana, eta pelikulan, pixkatori perlagatzen da, hola. Loka del pueblo. Eta nik uste liburuan ulertzen dala gehiago segaitxik da nolakoa bere personajia. Eta, bueno... oso posi gauzela. Eta bukaeria, bajameneten bukaeria, arrantzer... Bueno, es que... Ezin jau, spoiler hondirekin zen dion, jende asko guzta ikusi egisa da. Ez agontxen ikusiko dago jendea bebai. Horretik, uste nahiko takien ez da lebiliola, ez da huin torrente presidente bat. Hemen bai. Osea, esango dut, estatu batutan ez da bozondo funtzionau, baina gero, Inglaterran... Torrente presidente edo Jamenetek. Vale. Osea, estatu batuetan Espainian, bai, beste leku batutan ezein beste, baina Espainian adibidez, Bueno, bastante takiazo potentia izan da. Zinera jun, eta ikusi jatorrizko hizkuntzan pelikula hau, da, nire ustez, benetan ikustekoa jatorrizko hizkuntzan. Eta bestela, filminen jarria da beha danak alkilerrian. Osondo. Naizkero, ez dut ordaintzen, baina da datu bat. Bueno. Emateko, bueno, orduan hori, posik garela eta eguneko patrozinio bat, laikeotak egin da sinema honekoaz. Hori da. Vale. Filmikoa bitxen dut, eta... Bueno, aktoriakin jarraituko. Vale. Bigarren aktore gizonezko... Bueno, ez dizela esaten euskeraz. Gizonezko bigarren mailako aktoria. Hori da. Dala pikin bat Txatarra, bigarren mailakoa datuko da. Bai, ikusi horrekoan, Loles Leonek esatezotzan... Broncanoi. Ez, Broncanoi ez. Sanduze hor zegoen. Jordi Ebolei. Bera izan dela, berak esaten, tú eres una gran secundaria del cine español. Eta esan zen, secundaria ze zatarra dan, eta inglesez, da supporting. Ba, laguntzailea. Laguntzailea. Jo, eski daukozu acentazo bat, Imanol. Dakotzu ez, jarri iken dau momentu honek. Ba, dago super ondo. Sporting, no tempo la gainera. Sebastian. En fin, bueno. Ez, hobetu izango desatia, zeto zuzu gaur? San Sebastián. Nubel Baix. Nubel Baix. Ontzer da. En fin. Bueno, a ver. Hemen pixu bat de todo, eta ez du asmo, baina nik bai asmo dotixa. Nik esan behar daukat. Sonpenek irabazi dau. Bai, ni petatzen eban izango zala, Nik uste dut ikusen enean una batalla tras otra, esaten, es que askoz personaje potentioa pentsa izan, eta askoz papel obie egin dauela Sonpenek, pelikula horteko beste edo zein, Leonardo DiCaprio eta baino. Personak kemoan oso interesgarri da, oso golosu da, eta oso ondo ikin dau. Nik hemen gura beak irabaztia, zekao, ja, izke irugarrena da. Irugarren Oskarra irabazten dagoena Sonpenek, eta gaino ingontan ez da fan. Bueno, ez da joan, ez que, bueno, da golako super kontra nik uste. Ja, baina gero urrezko globoetan egon zan, Ja, baina bueno. Igual zebe grabatzen dago, askotan bakitzu sortzen da. Baina zeo ze grabatzen bali badau pelikula horren ekoizleri interesen txako ifatia Oskarretara eta irabaztia, gero urringo pelikulan polizia da. Irakurretan agaitxik Ukrainen egon da grabatzen dokumental bat, eta Ukrainen guren tola, baina, bueno, berak erabaki da bela, ez jutia Oskar, osea, jakolako, ez da golako horrekin. Ba, ni nau superrados berak irabazi zanakin. Naiz eta, igual estelan eskarrezgarrek irabaztia. Ba, niri horrekin, nire nuko jarritxe petatzen abala horrekin irabaziko zebala, gero jarrenean Jacob Elordi, banekixen zebala, osea, ez neban eberak ez da, baina, bueno, por dar un poquito bestela. Podcastera beretorten dan, ez da? Hori da. Vale. Zuze jarri zeman. Deitxuko zau, nipe bai? Azuk estelan eskarrezgarz. Eta bere zemia, ez? Bai. Bueno, bere zemen ninguren gero ingu berba. Ba, nire guztoko jaten berak irabaztia bebai Oskarra bitu. Behitzen daben papela valor sentimentalen, da, bai. Bai, baina nik uste Sonpenenak badako beste matiz. Baina bada papel bat, eta bada zinian barruan, eta hori Hollywoodi asko guztatzen zako. Sentimental balioikoa, estelan eskarraz. Eta orduan nik pentsatzen horregatik esan, bueno, nik uste estelan... Eta nik uste baita dala aktoren, estelan eskarraz eta Delroy Lindo, bixape dakoia, 70 gora, bixape doia zela Hollywooden papelakien azkenengo 40 urtietan, eta bixapeko lehenengo izan da pena da. Baina ez hori ze papel. Ja, baina ez que badauz batzuk, ikusi hor dakaue Glenn Close, kutxaua, sortzi izendapen, eta urtero etxea doia. Baina honek izendapen ipesta euki. Hor dago kontua. Bueno, ba orduan bastante nino oso posik Sonpenek irabazi dugulako. Nik uste dut Sonpen oso ondo dauela, uste dut gizon, bueno, es que una batalla tras otrako castinga oso ona da. Eta zuzen be, aurten lehenengo aldiz banatu da castinga Oskarra casting honenari, eta irabazi dau una batalla tras otra. Eta uste dut oso ondo dauzela, bain mutiek eta bain eskak, Igual, kasu honetan egiten mutilien pixu geixokin askoz, Benicio del Toro kiten dauena, batzutan barreguria da nemote dutzu zela jokatzen dauen, bere
eske bere den datzian gertatzen dian gauzanak. Edo zela despistatzen dauen polizia, edo esango dut bai dauz... Eskenikanek ez da ikusi. Ai. Bueno, gutxi gustatzen dena da Leonardo. Lasai, ikusiko zen. Leo DiCaprio. Bai. Ez guztot bera jatera ondo jausten. Ai, Nei, bai, eta nik uste papelo nahi zela ondo. Hogeta guztute baino gixeduak atzu, beretako za... Eta ze berdin jat, baina bueno. Urten da hor gozian ikusetela. Tondo izan da, berdin jatia. Ba, bergarakua da. Bergarako. Ba, urten da gaur ikusio bideo bat, ez da gizien baten batek galan segona grabauta, Leonardo DiCaprio eta Michael B. Jordan besarkatzen bestian negarrez eta hola. Eta atzian Benicio del Toro guen atzian. Hori zut ikusi, gero junto duguan. Bueno, Venezia, ba, Eta esan dugu eta igual, untxen zer. Ba, gizonetan pasau estan hori, bigarren mailako gizonetan pasau estan hori, hau da, veteranuak irabazi duela, pasau da, bigarren mailako emakume, bueno, gizonezkotan bai, son penek. Soin, bigarren mailako... Bigarren mailako emakumea. A tomar por culo. Venga. Martxoak sortzi, hemen dakazu, Bera. Bigarren mailako emakumezko aktore onena Amy Madiganek irabazi dauela. Ja, eske, bai. Nik ez da... Hor dauz bi gauza, bat, zeinek irabazi dauen, zenik emakume honen oroitzapen bakarra zinekin lotuta, eta igual da nik pestutelako bere gauza larri, zan, eske zu akordoko zazu, ez? Emunotzainan horrezko Oskarra Elia Kasani bere garaixan horrezkoan abilezaten, Ze urtetan gabiz? Balaro, eta mesortzi dola, Titaniken urtean, eta hor zela urten zian, eta karo, hau izan zan, la ley McCarthy eta hori dana, bat zensuria apoia huebena, eta salatu huebena bere hori. Eta ordan batzuk, etzien zutitu txaloia. Eta bat zan, Ed Harris, dala Amy Madiganen senarra, eta Amy Madigan, dala, bitu, hori da. Eta hori ikusi dut, gaur ikusi dut. Bada, bera, eta hori irabazi dau, eta batetik hori, eta bestetik, da, bilurezko pelikula batetik. Eta bilurezko pelikula bat irabaztia hori. Bueno, baina bada, a ver, biluzko pelikula bat, baina ez da Scream. Ez da slasher bat. Da, slasher. Bueno, ez da hori. Egi zure honen espenan bilan ebilen. Bazte zuen notoko sekula. Badaki. Eta, hau izendatuta egon zen, 80 Bai, ja. Bueno, zuk ez pentsa honekan, ose, zegote zin, bai, noiz? Orduan bai, ikusten nioa zuk betizu. Ez nago jaiota bez. Beha esan betizua. Osea, 84 naiz, Vale, aurrea ingo. 84an txumila masturbo dituzan. Ba, claramente, bai. Nazioartekoa. Nazioartekoa. Irabazi... Tenido al pelo. Nazioarteko paja. Hemen ikuste danok asmatu dugula, ez? Edo? Bai. Zela zet. Nik esanaen irabaziko zauela valor sentimentalek, baina nahi el agente secreto, eta zuk zirat, eta, bueno, mesedes, baina benetan uste zinua ziratek irabazi behar zebala? Zirat da nigura nebenak, eta gero jarrenean el agente secreto irabaziko dela. Ke ba, nik uste oso argi zeuala valor sentimentalek irabaziko zebala. Injar asko ginen izan. Bueno, ez duna komentau da, eta barkatu ze hortan oso goza gurtzitzen gauz guados, baina bigarrezko aktoria nik uste valor sentimentalen danetan onena, dala Inga. Dala aizpa... Osa, nik uste personaje, esatuzu, oso papel zaila dako, eta oso ondo ikin daue Inga. Hor. Bai, dau bi muturren artian. Neri behira bazten mazeban. Osa, esan gurot. Pertsona ekilibrau bat balin bazara gixen ulerketan duzun personajia da. Eta hukorregatik ulertu dugu? Pertsona ekilibrau Nik izan beneban. Zela da, Rene... Ez que beti astudia jatu nire. Renate. Zela da, Renate. Renate Rensba. Berak irabazten mazeban be, ba, posiko gonitzake. Zeban irabazi behar, jaurten zan jamleteko hau, eta zeban irabazi behar baina ez dela. Beste izendatuak ez gabitz bape. Baina, nik uste dut, merezi zebala irabaztia bai. Eta merezi abela lagunen baten irabaztia. Nik uste dut, lehenbatain, ulertu biogu olako zariketa batian, laguntasunak amik. Claro. Kristonin jarra aukiela. Eta gainera nik esango zuet, beste maila batian, baina ferozetan bozkatze dutenian, batzutan, geixen bat, bost izendatuak lortzeko, Karo, bost izendatuak lortu horrete eukatzu zerrenda osua. Eta eukatzu produktora bakotxak bere pelikula danei emondotzen, barkezten dut, edo zein film, batzutan dezazu, baina pelikula dut, arduan, alegintzeza,
Prekandidatas esaten danak. Bai, baina prekandidata horrek, baina ez, shortlist hori, zer duzu ez. Shortlistan aurretik, Ez, aurre, esango dut, aurkezten dira, eta dago zerrenda bat. dago zerrenda bat, baina zuk zabaltzen dozu, eta lehengo boskatu biozu, izen batzuk jarri bituzu. Eta orduan zuk ituzunean klik, irtetzeatzu leharrokada bat, eta zu, baina nik pelikula honik danak ikusi bitut. Eta batzuk, etza iristen ikustera. Claro. Egisa da, ferozekuok kaularako txat moduko bat, eta txat hortan baskotan gomendixoak eta botaten diela, eta legitze zalako gomendixo batzu ikusten, ezinezkoa da guztia. Eta goguan Hori daukat... bestak ito zondo dagon. Baina aurten gaina, Oskarretan arabori jarri dago, uste dut, pelikulan boskatzeko, pelikula danak ikusi bizeben. Ja, Eta bat esan, eta hori aurretik ez zuen, urten arte, obligazio. Oso ondo petatzen jat, klaro baiet. baina... Logikoa dauka, ez? Era berian egitxa da, zu akademiko moa, malin basara tekniko de luces, ez dakotzula zure bizitzan, 375 ordutatik, sortzi, estrenekin den pelikula danak ikusteko. Pelikula asko dia, Horratik, mundu maila. Shortlista atatzen dagoenean, bueno. Shortlista ja, 10, 20 izen da... Jo, beitu que suerte. Dokuzula aukere guzteko pelikula horredanak. Ja, bilaten bizin, beste gauza batzu dako. Bai, nik oin, ulertzen dut, beste gauza batzu. Nekane. Fuera depresiones, ando. Bueno, valor sentimental. Nahi guztau xaten, baina Etxia ze politxa dan. Etxia ze politxa. Bueno, hau komentau genioan valor sentimental aurreko denbora litxen, nik komentatu neba la pelikulia. Baina da oso problemas del primer mundo rico. Bai, claro, hombre, bai. Besan gurotu talde hortatik. Muy... Bai. Muy almodoviano. Almodovariano. Almodovairiano. In English. Ez, azkenengo pelikulia bai dala, nik ustote... Bueno, bai, en fin. Eslasan beste hori. Una habitación con vistas eslas. Eslasan. Beste Tilda Swinton da bestiana. La habitación de al lado. Oixe, la habitación de al lado. Una habitación con vistas. Sí, con la ventana discreta. Soñaratu esan, pelikula hori esan dago, baina, ikusten duzu, bueno, bai. Zue, alkilatzen duzu kriston kaso ploia dirua eukozulako, izan za korresponsal de guerra ez dakin nun, eta, bueno, oso ondo, baina hori ez da gertatzen da normalia. Bueno, manik ziratek buranen irabazti, zasko guztu esaten. Bueno, maneri zirat. Eta penia ematen duzta zuzendarixak, ze uste dut indabela oso kampaina txarra. Carla Sofia bat injau. Bera urtetzen denbora uste elkarrizketa, nik uste dut... Eta segura zen, zoroko ingetetzia kampainien. Bueno, diskusio horretan ikuste dut, igual bestian alde jarriko nintzela. Baina gixadan burruka. Bai, baina ez dara lehenengoa zuzendarixen artean. Baina puñeta soka. Ez, berbala. Tu no eres director, tu eres realizador. Eta hori, segun zerendako... Da, minitxen dau. Baina nik uste dela hori, pues... Ezin jote dut olako... Baina, ni gainera bixak, bai Roy eta bai Olivier... Roy esan dau? Eskola ditzen dut, Ez da teknik ditzen. Akordatzen zaten nola Rodrigo Sorogoyen, mesedez. Akordatzen zaten nola junitzen ni Madriera saruan eta zan eban junitzen 8:30 liburu den dara eta zela eta zan zostan berak Roy. Bai, benek arreze beso buruan. Bueno, txomin ez gazartuko hor, deitxu inotzun, eta zein zeuan siestan, egan neuanian, sostazun, behiratu behar DVD-a dare, deitxu notzun, idatzi notzun, eta ez neuanian den da horreta, ez nahi behar bostordu. Ez que zeatik fatzen zaten da hortan ezizta orduan. Eta orduan gero, ja gultza. Vale, ez bine, berak izan izostan. Aurra gomeza, DVD baldin badare, vale. Bueno, sin más, cierro paréntesis. Bai, hori Susa. Baleto norretan Susa. Bai, eta kanpuan, zeon Marta barruan zen. Marta zeuan, eraurrian, erosten liburu bat, eta kanpuan zuan bera. Roy. Otekua ez, Oin da, Top Chef. Hori da. Roy, da gure belaunaldi arteko referente bat. A ber, horrekorrean gustora gauzela, sentimental baliuk irabaztiak. Hori da. Eta zaila zan, eta gainera nik ustot, ziraten aurretik, el agente sekretok pasaukala eta gomendatu jote. El agente sekreto gainera izan da penpila bat dukan. Esan gurot, el agente sekreto zan. Eta pelikula honenan horbe bai, zeuan hor sartuta zeuan horbe bai, Nik gomendatu dut, ze bada zarata gutxinean pelikula horretxoko bada, gero ikustu zuen izan duzula. Ahí ba. El agente sekreto. Zeatik ez dut lehena ikusi, ez dut egin zango. Ingu aurrea. Vale, venga, bai. Zuzendarixak, eta ja bukatuko pelikuliakin kolofon. Zuzendarixak, irabazi dau Paul Thomas Andersonek, ordua zan baita. Eta, bueno, nik hori neukan jarrika irabaziko bela, nik irraian
Kuglerrek irabazi jabe, bueno, benek ez esango. Zuz jarri. Nik Ryan jarri naben... Hamleten zuzendarixia jarri neban. Chloe. Bai. Farsala jantzila... Bere beste pelikulak be gustau jatelako. The Ridersan, eta gero be bai, zela esan hau... Eternals, Marvelen pelikuli. Bai, eskero izan bidozun Eternals. Ez. Baina Frances McDormandekin nintzauen... Nomadland. Hori da. Oso ondo da, Oso ondo. Nere uste zuzendari oso... Chloe Zhao. Ez ondo, baina bai, ez dakit. Chloe proiektu txikixetan asko sobeto moldatzen da. Ondizitan baina. Ondizia batin ja. Ez Wonder Woman. Ez, baina Eternals da... A ber, nibanek isen irabazi behar zebala honek, baina... Paul Thomas Anderson. Baina, bueno... Ez que, berri esaten zuet, nik bozkatzotenean, eta sentiuten dut, eta años luz, batetik bestea, askotan lagunak, edo ezagunak, edo lakui, gura barek... Bai. Oso gaizki. Paul Thomasen laguna zara? Bai. Eta ez dut komentau, baina nik nahi dut komentatzea, aurte, laro eta 18 urtetan ez da bela emakume batek irabazi bez de dire de foto, eta aurten lehenengo aldiz irabazi bela Sinersen gaitxik, ez que ez dakiz, Autumn Durald, Autumn izango eskola idazten da, Autumn Duraldek irabazi da bela. Gainera politia zan ziratein bigarren nominazinua, zizendapen hortan, soinuan emakumeak ziandanak, eta hori politia zan, baina... Bai, baina, bueno, de dire foto ez dala gertatzen normalian hori. Eta gogoan daukate Julia Robertsek mordua lagundu zotzala Javier Bardemi, eta bere etxian, ez bera Alabaman edo ez dakit nun bizidan, bera alako rantxo batian galduta, baina ba omen dauka beste etxe bat Malibun, non baiten, edo, bueno, kutsu sortzeun etxe emakume horrek. Eta... Emakume horrek ez, barkatu, Julia Roberts handiak, errespetu bat. Ikusi, nik Julia Roberts... Eta jarraitzu, zestera? Eta berak itxezabena zan, jendia gonbidau Javier Bardemen lanek. Baina hori askotan sorri behibikin behorin, jau burrezko globuetan, osea, preskripto leranak ikin dituzte, antolatzen dituzte emanaldixak euren etxietan, agentiak horri botoen boteko. Bai, eta Zambien eban, ointxen, aurreko baten komendatu neban, Juan Sanguino badakigu gustatzen jagula, Juan Sanguino dala un grande, eta daukala podcast bat Delirios de España, eta ointxen atera dago, eskenengo temporadan, 2003ko goiak, Noa la Guerra eta justo da betor al pelo, zehatzo, Javier Bardemek eraman zeban, goietararon zeban, Noa la Guerra hori, gomendatzen dut podcasta, bueno, 2 kapitulu urten di, baina, bueno, txaskarrillos, oso ondo dago. Betiko, Juan Sanguino horratik gura du. Ez que osona, egunen baten etorriako zanona, etorriko zan? Bueno, eta urten da bideo bat, bialdu dut bideo hori? Bai. Ai, ze ona. Zela da, aretzez, gineuriak eta bestia horrola. Ze ona. Zu Carlos ezokatu, zu Carlos nahi launa. Bai, Carlos, bai. Barkatu, kondo enbiot, Juan Sanguino zen erabaz meite minduta Carlosetaz. ¿Qué me estás contando? Bai. Ando Carlosetaz, ez uretaz. Ja, baina, bueno... Horren idea esatia, Juan Sanguino nigandik dagoela pertsona batera, osea. Zela da, el de 6 grades de separación. Guazen premixo potolora, sari potolora, pelikularik onena. Irabazi daue una batalla tras otra, ni hori noken jarri jakinielatan. Zuk bebai. Zuk, zela zuk bebai. Baina ni nukan jarri ja, nik uran irabaztia F1, formula batek, eta en su defecto... Kusi, formula bat komentako goen, ez dakit noiz? Horek irabazia soinu honena, ez da? Bai, soinu honena. Hombre, claro, debo estar... Bortarako guiendote horrenguan. Bai, eta gero da Train Dreams, te tiene pu, ez hori da, ez... Kusi, da, el txakatxa del tren. Hori nahi. Mocedades, berriro. El consorcio. Ez daukata, Mercedes, gure imaginatzea norbaitik hau ikusitzen dela. Norbaitik ikusten bau Mercedes, bueno, esplikatzeko zein da desberdintasuna Mercedes eta konsortzioen artean. Esan dutzu nik? Ez dakitu zer. Bai, venga. Eso zintzeko goan jarri, ja suzukan pecadores, ez da? Ez, nik una batalla. Baina zein gura zeben irabaztia. Na, bai. Una batalla, nik hori. Zu gura zeben jamnetek irabaztia. Bueno, a ver, jarri neban hori bai, izan. Naka, baina etxela ez da ben irabazi, eta bez... Ez, baina atzudatzen notzuen, jarri nebala, bestatu ezberdinak, bestara zein nuki behar konversazioik. Zan behar, bueno, honek, bestatzen ginen honek, eta honek, bueno. Bueno. Ba, honek txek izan dia hola Oskarrak. Una batalla trasotan, nik ustot, denporan, esan got, dauz pelikula batzuk irabazten da baina pelikula onenena, eta ez dian oso ondo mantenik, bueno, joda, ez egin irabazi behar, bere momentuan ez inoiz, dauz beste pelikula batzuk pila bat,
desagertuta edo ahaztuta edo geratzen dianak. Shakespeare in Love, adibidez. Edo el discurso del rey, edo dauz batzuk, irabazten da bila momentua, baina... Bai, el discurso del rey zuk uste zu? Ez da oso ondo balorauta irabazi dagoen danen artean, ez da... Ez que hor ikusten gero- gogoan garrixa moduan, eta una batea tras otra, bai, oin da zine mota bat, oin modan dagoena, da pelikula luze bat, eta Martin Supremekin behori pasaien da, kontegin dutzu gauza asko. Horren, entretenidu egin da, baina eltzen da momentu eta esan gutez niri pasain xate. Gado jau. Hori da, seguro ez tozu kontau. Zein ja... Beitu zirat. Zekentzen dozu... Markatu. Beitu zirat. Ez, baina ziraten mintza gauza pasekin dia, eta... Ba, baina azten da modu batean, eta gero da... Baina konklusioan bai dako, danak bat iken dauen momentu baten, no? Pelikula honetan zuri itzetu pasekin hori? Seguro, zuk esatu zu ondo gustatzen zula, Babel, adibidez. Azten dela bakoitza historia batekin eta gero lertzu zulan zela juntatzen Hori, dana. ez, hori da, oza, esan gure, ze honetan pasekin dia gauzak, bata bestean atzetik, una batalla satratza. Zako zukutxea Babel? Ez? Ikusi mesedez. Inarrik. Hori gaina zuria da, esan gut. Pasaikin da Mexikon, pasaikin da Estakin nun, da munduan ziar pasaikin da, dau japonesa bat, dau mexikana bat, esan gut, oso zuria da pelikula. Oso zuria da. Bai. Dau Brad Pitt. Dau Brad Pitt, hori oso guria da. Kate Blanchett. Hori oso ganona da. Ah, beitu, ba ez. 132 minutu. Ez que me echa pa atrás. Segun zertan bamote oso zuk 132 minutu. 132 izan da, baina bueno. 132, Ba, 3,7 dauka, Eskalatzen. Ah, bai, eskalatzen bai. Eskaratzen? Eskalatzen. Bueno, ba, ni ados nagoela, eta gustotela gainera, pelikuliak aguantauko dagoela denporan. Osa, ondo pasoko da historia. Claro, oin, zu Harvey Weinstein, bai, ez da? Hombre, a ver. Ba, egitu Harvey Weinstein dela, Jesusen ostian, laudorio geixen jaso ditun pertsonia Oscar Sarixetan. Bai, claro. Eta berak ditun kriston marketing kampainak. Eta marketing kampaina horreikoin jauzidianian eta atzian ikusidanean zer gertatzen zan honekin batera, ba, jende asko esan da gustras. Zei bilinaz boskatzen. Bueno, galdia bestela, hola ikusi dozuna, zozer komentatzeko edo la... Neiko grisa... Inoue, gauza bat, nik ez dakitena aurretik. Itxoine galdetzen dau, baina ez daula gatzen erantzuten. Ez que, denporia gauzatxo kurria bat, da, ona bidian, pentsatu gauza bat ditia. Nola, ez daun ezer gure bigarren denboraldi hontan, ez dau gauza hundirik... Aldatu, nik izaten eman soz aldatu behau, baina ez. Kompromitzea, zehatuko naz, karta sorta berezi bat egiten da izango diak komodinak, eta komodinaren egongo da, baton bati arrazoia mon bihotzazu, bai edo bai, vale. Eta orduan, eukiko zu irudo lau karta, eta gurosu nire zehatu, ala, pos minutu isilik. Vale. Ez dakizea. Ai, ze ona! Zati begitu ez da zuen. Ze buru gogorren azuza. Bukte ditzen dugu askoz gehiago. Orduan... Ez que se diu, ez? Ez, baina ez que... Bueno, a ver, galakua, bueno, manik esango nire. Gala gris bat politikia falta izan jako eta aukeria baseon. Totalmente ados horrekin. Uste do. Gero rememberin asko ondia, eta niri hori oso... Ja, baina ez que niri memorianak itiagat oso luziak. Baina ez, baina memorianetatik aparte, jo, ondala Rob Reinerrena. Bai, oso polita izan da, Claro, es que... Annette Bening eta honi da. Bai, bale. Eta gero beste reunion bat, eta hori zuri be gustau xatzu, Bai. eta pelikula honena iragartzen da behinean, eta zeintzu dia. Bai. Han, Iwan McGregor eta Nicole Kidman. Taina kanta huitzen dabe... Bueno, hobeto dupigatu alzan momentu. A ver, bueno, 8.000. Nik ez dut lertu adibidez, Priyanka Chopra eta Javier Bardemen bikote hori. Ez que gainerat, eta bueno, Zan duzu? Gal Gadot ezin dezu jarri hor. Barkatu, hori dala Nick Jonasen emaztea. Bai. Priyanka. Eta ez dauela ezer esaten, baina egin dau barre eta egin dau bai esku esaten dau. Bai, baina nahiko... Ez, baina hau izan da... Tierra trágame. Bai, tierra trágame, ez da... No, ikusten Javier Bardem ez du ikusiko denporal ditxo baten. Bueno, baina berdin, da beran ikusten da, superondo, banik izan behar esan beharkoa, eta jazta. Baina Roikin jau entxe pelikula bat, eta jazta. Berdin da, bai, jazta. Roikin egisa da. Roikin jau? Roi ez top chef, Eta Roi zero goien. Zeratia katzu zuik aukera Roi ditzeko? Pasu ditxu jatzulako. Ez, baina esatea zetan ganai, putxo ditzia, putxoi bere zirkulituak ditzotza. Bueno, Imanol, Nekanek ikusi eben 8,5ko sarreran, Etzan konturo bera, sala! Ja, nekan, Eta, a ber, zuze harremandoko zuberakin. Ez dako.
Donostiko komunetan? Bale ya, Es que... Nik ez, bale, ja, bea. Beste ikiten. Bueno, orduan, ez dago nola momentu, hor Oskarretan momentu, gogoangarria asko. Bueno, begon... O zaplatekoak, ez daki zer, baki zer. Hathaway eta honekin zela da, hori be, bueno, bastante... Momentu graziosua. Bai, olako zatxuak. Bueno, bilartean Imanol, zein ja Oskarren galan inguruan zudakotzun momentuala gogoangarri bat, ez zatezuna, hau? Gogoangarri zaitu izan, eta beti gogoratuko ditudunak, eta gainera askotan errepikatu jendianak, ez? Badan dakau bi izen goguan, ez ditudanak errepikauko bezala zurien gotzute spoilerra. Osondo behituta, baina beste ape badau, ez hori bakarrik, hori bat, eta gero selfisha bebai, baina neri dau diskurso bat zuri ez zapalduko lasai. Eskerrik asko. Olivia Colmanena oso politia zen zana. Ez eulako espero inundik inora. Ez. Nik uste hori baizik izan zela sorpresa totalan. Eta kontau zaben, bere azizala, bere bidala, garbitzaile lanetan ibizala, eta oso pozik, eta diskursua nondin nora fanzan, bere zoramen hortan asko guztau jaden. Eta zoramena baino geixau zan, garai bateko Hollywood ezaukan brillo horren erakusle eta numero imposible eta zoragarri horreik gero beste Tonixak eta Emisak bai hartu bila hortik zerbait. Goiatan, Rosa Maria Sardak itxezan magia hori, banetako Oskarretan beste maila batian eta beste humore batekin eta beste medixo batzuekin, itxezan bien askotan Billy Crystalek eta gero beste momentu batzutan be Guppy Goldbergek. Egon zan urte bat, Isabel Elena, ez bigarren hau gezautu dauna, erreginia, Inglaterrako erreginia, papel asko kizitula, eta tartian Kate Blanchetten pelikula baseon, da, bueno, gauza asko zen, orduan, gogoan dokat bera, irten zala jantzitxa, Mulen Ruxena jantzitxa urten zan baita, hane goiki trapezio bat jantzitxa, Guppy Goldberg. Alako, korsen morau batekin. Oso... Bai, eta txapel, bai. Azira horreko zontu zen. Zian, benetako Hollywooden magia hori irakustu zuenak. Sortzuru mila tramoista, dana, eta oinda askoz. Simpliagoa. Bai. Nik esango dut. Bale, bueno, nik hemen lau dauzkate, baina bai. Nik iru. Nik dakot, bat lehenzuk esan duzuna, eta da Julia Robertsek Oskarra irabazien momentua zela igoten dan, eta nik uste dala Oskarretan emunaldan speech honena zedako emozioa dako, sorpresia dako, negarra dako, dedikatu isa dako, bere amatxo dako, bere agentia, baina dan egin dau, da Lucia, porque da oso Lucia, baina dan egin dau ondo, eta irribarre horrekin, eta soineko horrekin, Julia. Valentino. Eta, bueno, hoi da momentu bat, eta gero beste bat, eta zuk esan duzu nortik tiraka, ez, glamour hortatik, eta glamour baina izan magia hori. Zela bapatian zabaltzen zan teloia, eta gertu altzan edo zer gauza. Eta gertu altzian, 70. Oskarretan, eta 75. Oskarretan pasain zan mouan, zabalketan zan, eta errepente eusen 50 aktore, irabazi behinak, Oskarra irabaziakoak eta bizirik eusenak, eta horren danak agerketan zianan. Bizilakuak, ja, huelu. Bizirik eusenak. Eta horren urte horreitan irabazi behinak fatenzian, eta junte ginen zen eurekin, eta orkesten ebein, eta zan, hori, Hollywoodeko, bai, gauza polit. Hollywood. 70 eta 75 garrena. Nekan eta zure momentuala gogoan garrixena. Ez, nik eukidatu dira, aurrekoan esan otzuen, nik uste dut los miserales. Eta nau itxaiken, aberreun garren urterrinen olako zozerriken dauen. Zekao, garren galia 2 urte barru da. Baina izango da YouTubeen eta presentako da Mr. Beastek edo Maria Pombo. Ez dago aurkeztu bihar Mr. Beastek, izatotzunek. Eta Maria Pombo, agertu da nik uste YouTubeen. Nere belaunaldikoa zeinako Mr. Beast da, Mr. Beast da. Ibai estatu batutakoa. Hori da, YouTuber bat, estatu batutan oso zauna dana. Eta mundu osoan. Da YouTuberra. Bera da. Belaunaldi batzutan. The one and only. Bai. Bueno, nik horrekoan esan dutuen, esaten duzuela Los Miserables aurkeztu zanien bebai, Oskarretan talain zeben papel, aktuazio hori, nik uste bai dela pixkat, konbentatzen zabizten, ez? Hombre, hor dauza Txabaronkoen, Helena Bonham Carter... Kasu hontan eurak, esan gortu, pelikulia da. Esta es espontaneamente, besta, baina... Espontaneamente, obviamente, ese baina esta leku diferentetatik datozen, ez? Hori, Rob Reinerrei omenaldixa, de repente zukan Billy Crystal, Meg Ryan, Demi Moore, Kathy Bates, gentia, pelikula diferentetan partatu bainak, honi danak pelikula, bueno, ez gura zure bali... Vale, bueno, ez, baina hori ez tokat apuntota, esan dut nahi balako. Hori ez da lauetako bat? Ez.
Baina bat esan dut selfie-xana, esan dut zen ikustot komentau biasana, bat ez be, tipa honen helen degenerse esan dut, baina ez da hola. Degeneroan bere karreria. Da hola, euskalo nun dagoen dizkau. Australian bizi da. Bere maztiakin. Baina ez da, separau inzien, ez? Portia de Rossi, ez? Porsche. Bai. Bueno, gero Kriston Elisuña izostan 2016 garren urtean Leonardo DiCaprioak zebanean Oskarra, zen ikustot merezi zebalaia, eta gainera de Revenant pelikulia gaitxik, eta oso ondo, oso posik horrekin. Eta gero, bueno, bat kendu dingot, eta ja, zuzenian jugo naiz. Dano bat erengo, Txoin. Bat, bi, ta hiru. Pesada. Baina, bueno, esan dut, niri Almodóvar me encanta. Eta orduan, Oskar irabazi izan. Bakitzuko gau zuke ditu biozula, ez? Baina berde jat. Vale. Eta gainera, todo sobre mi madre gaitxik, eta Penélope, me gustó, Penélope como si fuese... Roy Peneta, bai. Irakurri zebania, Kriston Elisuña izotzen, eta deitu, Almodóvarrek irakurri zebanean Oskarra. Kontuero kibiozu spoiler bat ina zaula, zurtatu lehenau, Roberto Benigni, Sofia Lorenek, eta berak zauzaian oso pozik, gainera, Sofia Lorenek... Eta beste zioietatik hortitzi. Dala, egondan, aktore honenari emunxakon Oskarrik txarrena. Txagaitxi. Roberto Benigni. Roberto! A ver, esan lixa? Zeran dozu? Oskarren historixan aktore bat emunxakon gutxen merezutako Oskarra. Bai. Neitxate, oza, segeina, zein jo Roberto Benigni kordu eskero. Donostia etorri behin. Esango dut, bueno, simaz, hori da beste... Pinotxo izan gero. Bai, eta izan zen... Eske remakeak eta horregatik gero nik ontobiot bat. Bueno, baingo aurrera... Bai, egitxa da, abenduan labukatu ginoa la podcasta, eta abendutiko hona ikusiko pelikula. Batzu komentu ditugu oin hilabete, oza, esan gurot, ez? Bai. Komentu fan gehien honik jandanetan. Baina, bakoitzakoin pelikula bate komentatuko dugu, eta... Nik labur-laburrengo, ez dauka txitxaundirik, nik Cumbres Borrascosas. Por cierto, zuri noian itzen mutera, baina... Emily Bronten novela bakarra, eleberri bakarrian oinarriuta. Bueno, historia oso erresa da, familia bat... Ez kontau, benetan nik ez dakit jese bezistu isa horrein. Bueno, baina familia... Ez da spoiler, Ez, familia batek adoptatzen dau ume zurtz bat, pobria dana noski, eta orduan, bueno, adoptatzen da mutilori Heathcliff ditzen da, familia horren alabia Catherine ditzen da, urte batzuk geru hau Catherine eskoduta dago, eta Heathcliff agertuko da, dirudun bezala, baina nahiko bere atzian ondion bauka umezurtz horrek emondako sasi animali edo itxura horri. Zenen faten zala supermerkaura faten zanien poltzako kontau ikene bela. Aberetza izan arren... Ez. Ai, benetan, osea... Qué paciencia. Señor de mí. Llévame pronto, ¿es? Arantzazuko ama. En fin. Bueno, Emily Bronte, garai Victorianuan nahiko epoka rural baterutza gainera fanda eta nahiko iluna dan, eta pasiño handixa eta gainera desiua, baina zela baite debekauta da onda isa incestorak gerturatzen dan historioa kontatzen dau, eta hori azkeneko pelikulak egiten dauna da hartu dau, eta egiten dau. Fuera. A tomar por culo. Joder, nire kapturak diala, bakoitzen pasatu minutu bat. Eta, bueno, pelikulia da drama bat. Drama. Baina ez genero moan. Ez. Pelikulia drama bat da, Instagramen emoteko lehenengo pelikulia da. Osa, dana da oso Instagramlia. Dia oso politia, dana oso aesthetic. Hori izan da be. Oso aesthetic eta jazta. Beti izan dago, esan gurot. Ez, ze beste batzuk... beste zuen dago batzuk egiten dago gauza politia, zuk hotel Budapest ikustu zunean, dana da... Baina nabilezaten zuzendari horrek berak, emeral... Ez, ahaztu zaite. Osa, pelikula hori Cinemaskopen grauta ibili bihargen, zuzenian nola grabatzen dozu, jartzen dozu, bi aktore oso guapuak, oso zoragarrexak, dana, atzian da ondana oso politia oso ezge, baina ez dau espazinok ez iluntasunek, ez dau ezer. Da Instagramen aesthetic, hashtag Lola Lolita, hashtag Las Pombo, hashtag... Jacob Elordi. Marketing oso nahin dabe, Eta, bentsatu hortan, asmatu dabe, jende pila bajunda ikustera pelikulia, jende ben negarren dabela, zeta de pelikula. Bai, baina eske,
A ber, pelikula honen uste dela xegarren berzinua. Ja. 3 lau sobera dauz. Baina hau, ez dau sobera. Hau da, hau da la aiara eruateko, eta la guapa. Crímenes lesa humanidad. Lehenko zut, eros Netanyahu. Bueno, vale, lehenko Netanyahu. Vale. Bueno, pelikula bat ikuste fan erabakile Ba, nire dut ikustia. Nik esan dako nostian. Bai, gitsa dago naizela, pelikula xente guztitxot azkenengo gabonetateko, eta ez nekiz ezen, gomendatu ze batzu zarro zen. Pelikula batzutan zuzara ikusle bakarra, ez? Beretxean ikustatelako? Ez, jantiak ez da belako ikusten. Ba, ez barkatu, zinera juten izinean beti, azte azkenetan akompainota juten naiz. Ja oso publiko fidela juten da zinema honera. Ja, mi eske honek ikusten dozula, ez dakit, Armeniako pelikula bat, ungaro subtitulauta. Bai, eskola, da, Imanol, aurrekoan esan, pelikula daukeratuko. Eta danak zian, oso ondo, baina ez dakit, fokotan ez da begaztaik pelikula horrekan. Ez. Bueno, nahi noan, igual, ez neuan Sorry Baby eta Nobel Bagen artean, eta azkene esan dut. Ba, bestiaz, podcast hau zinean inguruan da, ba, pelikula bat, zinean inguruan. Bebe, ja zautu lezin, no? Nobelakin da. Bueno, pelikula honek kontatzen da, pelikularen zuzendaritza zein da? Txan. Richard Linklater. Pedro Almodóvar. Zer esan duzu? Linklater. Ah, bale, ulertu dut zituztez. Bai, Marisa Paredes. Zer? Sartu Marisa Paredesekin. Bere Que en paz descanse. Bueno, jarraitu. Bueno, Before Sunrise eta hori dena komentu dugula podcast honetan. Dalako gure pelikula preferidua Irurona. Eta punto. Bueno, ba, zuzendaritza dala iguala. Eta ze kontatzea pelikulan, Godarren lehenengo pelikula esela grau zeban, eta nire ustez, oso sinefili bali masa, oso guai dago pelikulia, ikusten duzu momentu hortan zeren zuzendari guztiak, eta gainera behian, pelikula txuribeltzean dago, eta urtetzen da bakoitzia zuzendari bat jartotzu behian, trufo. Agnes Barda, bestia. Agnes agertzen den Agnes da, edo aktoriak dia. Osa, ze da? Aktoriak dia danak, bai. Eta agertzen da zela grabatzen da ben, Godarrek bere pelikulia dela totalmente improvisazion, momentuan akurritza jakon gauzak esatotzu ba, aktoria, ontxerin biozu hau, hola. Bueno, oso pelikula divertigarritxa da, eta egisa da, zuzendari horrek ez baditzuzu lehen hau ezagutzen, ikunitzen kuareko batekin, da, karo, urtetzen dienean aktoriak, da behian zuzendari zen izenak zuretako da. Agnes Barda ezazu oso. Eta ezazu, zein da hau. Hori gertatzen gara askotan, honek, Top Chef eta Supervivientes dalakotan, oin danak dia bip, danak dia famosoak. Bai. Bueno, dia. Eta batzuten jarteotu lat, zein da hori. Ez dakize konkursanten bikote oian anaixat. Ja, ok. Zabitzei Nobel Bag konparatzen Supervivientes. Ez, nabine esaten da, askotan, eta ulertze dutela, agertzen da, ez dakit, Agnes Barda. Ez bakitzu Agnes Barda buruz ezer, da jartia bezala... Neri kristian ilusioa, eta bueno, mugimendu honek zeizatezean, bai, pixkat. Agnes Barda da, zoragarrixa, tratuan... San, bai, barkatu. Baina, ez, pixkat, pelikulak Frantziako, iruroge garna markadan edo la sortu zen mugimendu bat zan, eta pelikulak hain klasikoak, ez, Frantziako pelikula klasiko da urtatzeko pixkat, kaliak graubia zala, zer da Nobel Bag, bide berri, bai, simpli hauak, eta, bueno, honek urten zien. Diako rontiak, gero dogma esan moguan. Bueno. Esango korrente moguan. Bai. Eta hori ondio, bueno, horria dogma korrente hori ja, ez? Behorrek itxieben. Ja, es que a ver. Bontrierre behorrek. Bueno, es que Bontrierre ya... Bueno, Bontrierrek gustot, ez dago esan... Bonta bea dela? Ez dago Parkinsonen bat edolako gustot, bai, gustot bastante... Baina Espainian Rosalesek nahiko... Osa, Rosalesek bai izan nahiko... Rosalesek... Bueno, hau baina, Bontrierrez dago baikan esen, betauta, ezin dala jun, eta... Bai, izan zebalako bera Hitler kenora tan malo, edo olako zase pasau zan. Baina, Bontrierrez, kuriosua ze, lehenko adiz fanzanian, gero irabazin zabela gainera, agertu zan zeberak bilurra dotza abioiei. Eta orduan, karabana bat alokau zauen, eta bere etxetik kanezea karabanan fanzan. Bueno, ordan Nobel Bag ikusiko bedo ez. Nere ustez, bai, gomendatzen dut ikustiaz, nere ustez divertigarrixa da. Baina, unartuz deigun, igual Nobel Bag ikusteko... Bai, background bat oku bezala. Baina, bueno, así era makarrek, gero ya personaje moduan hartzen dituzu, eta orduan, jazta.
Vale. Divertidua da, nire Eta ustez. txomin zuk ze ekarri duzu? Banek garriot pillion. Inglesez. Baina dolizetik zuzenian zure... Ojalá. Baina ez. A ver, billion, konta idugun. Da, zuzendarixa da Harry Layton, dala bere debuta, eta dauz bi aktore principal, diala Alexander Skarsgård, dala Stellan Skarsgården 8.000 ume horreiako bat. 8.000 horrein, perfektu horretako bat. Bai, Horreik, Skarsgård eta Hemsworthak, hijo. Ez dau komentau, berak haitxa moduan itxendaben, sentimental bailu pelikulan itxendaben papela, da benetan... Usto bere semen bate komenta botzala erdi broman, da tipua... Honek, uste dut, ez, elkarrezket... Ez dut uste... Ez que nik uste dut honekin elkarrezketia egin zebala, ez, aurrez aurre bat abestia, orduan komentau zebala. Jendeak ulertzeko, aktor hori ezauna inzan, True Bloodetek. True Blood, Big Little Lies, Tarzan... True Bloodek bialdu zaben ja oso, kamiseta berak agertzen zen. The Northman, eta zango da tipo... Bueno, tipo bat, juten dana genezora. Bueno, batetik dau, Alexander Skarsgård da la rei... Juten da, baina ez atera bezala, Zartu. Itxian eri berbaiten, hombre, ja. Eta gero dau Harry Mellin, dala Colin. Eta Harry Mellin zuk ikusita dakotzu askotan eta behin baino gixotan eta gainera asko guztekin xatzun gauza baten, zeatik da Dudley Dursley. Harry Potterreko anai ordia. Bale. Da, bera, eta gambito de aman beha gertetan da. Neri izake konturatzen, neri izate ez da zu izenak eta nik ikusi arte aurpegixak ez da gizentzun. Bueno, pues... Ez que bakizon bat izen dien. Itxikutu zu bukaketan. Dor daku rei eta daku Colin. Eta zer dia badia bikotia. Baina dia bikote harreman berez dixa, ze dau dominazioan eta sumizioan oinarritutako harremana da eurena. BDSM zukondo daketun bezala. BDSM. Claro. Baina BDSM askotan minakin da lotzen da. Kasu hontan ez da inbeste da dominazio fisiko eta da dominazio mentala. Bat ez ben mentala. Zetan, Colinek ezauketan diolaga baten, eta azten dia, Colin dau erabat admirauta geraketan da bestiakin, eta ordan, faten da bere etxera, eta lehenengo zitan, afaixa preparo bixau, loin bidau txakur bat emoan oi ue buruan, beakin, dakoi harreman bat oso ez bali badozu mundu hori ezauketan, da nik hola enen ezauketan, ez tozula oso zaila egin da ulertzeko. Genezuk Baby Girl ikusi zinuan? Pili bat behiu, hortik doia. Baina urriñau. Osea, da oso estremo, eta ordan, kontaiken dut, osea, da, ze pentsatu muten dutzuz, esan duzu, beste erabateko, ez, gizona emakumia beste erabata balitz, zela hartuko litzake da oso, euren arteko normak dia horreik, baina, momentu jakin baten, euretako batek, pili bat arutzatxo gura daue fan, eta ez dau lortzen. Eta horretan kontakin dutzu, zela dan, harreman horren bilakaeria. Eta bai urten dena, pentsaitek, benetan olako harremanak dauz, eta ze dauz olako dinamiken atzian, eta ze gainera adibidez, problemia ez da momentu baten besta LGTBI kolektiboko jenti izatia, ez dako familixek, Colinen, hau da, sumisuan familixek, presentekin xau gentia nobixo izateko, eta ez du horti da, harreman bat oso ulergaitza egin da, ez bali mazau, barruan da nik ustot horrek ikin dauela interesante. Eta dakotzu pelikulan gaina baten ikuspegi bakarrik dela, sumisuan azuk bestia, Alexander Skarsgård ikusten duzu, ez dakitzu ez bere iztoizia ez bez. Toro nik urret, bigarren parte bat, bere iztoizia. Eta ingo dabe? Ez, zia, esango lote. Bueno, zu promozioan zemintzine egon zan, eta Alexander zela gertu zan. Baina jau promozio dana, egin moan Barbik, Margot Robbik Barbik jantzika, bakasu hontan Alexander Skarsgård egin jau, egondan hiribako itzian, narruzko moteruak eta ez dakiz zer, eta olako eta olako gehi eskaut honek egin. Olako egin. Horan, baina da, pelikula bat, plantekin dau, harreman mota bat, nik ustot orokorren ez dakiguna zein jan, eta bikote harreman, beste hori bat irakusten dau. Eta horrekin, ikusteko gonbita. Nik bixak ikusiko ditut. Bai? Ez. Bai. Zuek ikusiko zuen hori bak? Ez. Hemen jene lengua etorriko dia gixau? Lengua gixau etorriko dia. Ez goia sensatea zeri buruz ingun berba, ze beti pasen xeku berdina. Seguramente urrengo ya betianik una amarga Navidad en inguruan. Ni alegituko naz, karta horrek alako karta horrek sortzen. Eta zein izango da gaitxa, que claro, entxen hemen dauko. Hori hoxe behi izan. Zekero amarga hoien gara, zekero estu gura hori ikia, zekero larri joien gara, zekero inoiz ez dako astiri. Txomila zai egon, ez da se pasatze.
¿Tienes problema? Bueno, Bueno, oso ondo. superguai, Superguai. Falta motatzen zituzten. Laster arte zeuek, kontuan mesedez, gure ikusetako batek argitu iguzu ze da lehengo mocedades, el consorcio, eta zen da nuen arteko Eta nahi badozue, gai baten inguruan guber baitxea, igual idatze komentarixotan. Bai. Baina, de repente se sailó la Lolita Bishop, o sea, si queréis más salseo... Guazen tantekea. Ez baina igual ez da txarra, ez da hola eurak itxen da belana, eta We going up, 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 in the moment.